2005ean, 14. korrikan, Euskal Herria euskalduntzen ni ere bai lelopean egin zuten lasterka hainbat eta hainbat euskaldunek. Urte hartan gainera, munduko txoko ezberdinetatik iritsi omen ziren ni ere bai zioten oihuak eta irrintziak. Londresetik, Txiletik eta Bartzelonatik, besteak beste. Ordutik, kontinentez kontinente hedatzen joan da korrikaren magia. Azkenekoan adibidez, Buenos Aires, Helsinki, Nepal, Bordele, Dublin, Paris, Australia, Budapest, Grezia eta New York gehitu ziren euskararen mapamundira. Ordutik, korrikak irauten duen 11 egunetan, une oro Euskal Herriko txokoren batean zoro zoragarri batzuk korrika ari direla jakiteaz gain, munduko txoko ezberdinetan ere hala ariko direla pentsa dezakegu. Ez dago, zorotzat hartzen zaituenari irri batez erantzutea bezalakorik.